Bueno, manik irakurriko dizuet Eider eta Arrate Rodriguezen oilasko talak. Batzen behin, igandero oilaskoa jaten zuen familia bat. Labean erretzen zuten, patata eta sagarrekin lagunduta. Labetik atera orduko arrapastaka jaten zuten. Aitak bularrak aukeratzen zituen beti. Alabak ezkerreko izterra, semeak eskuinekoa. Eta amarentzat izaten ziren soberan gelditutako bi hegalak. Hala izaten zen igande guztietan. Aitarentzat bularrak, seme alabentzat izterrak, eta amarentzat hegaltxoak. Harik eta igande batean, bazkaldu eta gero, ama ondoezik sentitu zen arte. Ohera sartu zen. Baina ezin etzanik egon. Ispilura hurbildu zen, bizkarrean sentitzen zuen azkura zer ote zen ikusteko. Kotoi itxurako bi pilotatxo zituen. Egunetik egunera, azten joan ziren bi pilotatxo. Horrengo ekandean, esnatu bezain pronto, ispilura joan zen. Han zeuden, bi hegal zuri, legun eta eder. Hasieran izutu egin zen, baina astindu zitzakeela ohartu zenean, oilasko alabean sartu, arropa erosoa jantzi, eta bitan pentsatu gabe, hegan atera zen. Harrigarria zen, hegalak astinduz nahi zuen tokira joan ziteke. Alabama, Granada, La Habana, Osaka, Kamtxaka, Jakarta, Kinshasa, Astigarraga. Igande hartan, etxean, inork ez zuen oilasko goserik izan. Leiotik begira egon ziren, ama noiz itzuliko zen. Bitartean, ama mundua korritzen ari zen bere bi hegaltxoekin. Astelenean banana frijituak jantzituen, aste artean mexikartakoak, aste azkenean kabiarra, ostegunean kuskusa, ostiralean sushia, eta larun batean axoa. Bapo-bapo eginda, lotara joan zen. Gande goizean, baina usai goxo batek esnatu zuen. Hegalak fundete astindu eta usaiari segika etxera iritsi zen. Han ziren guztiak, mailaren bueltan, hasiegabeko oilaskoari begira. Gaur, bularra eta izterra nahi ditu. Igande hartan,
mundu zabalean ikusitakoak kontatu zizkien amak. Inoiz baino zapore biziago ezuan oilaskoa jaten zuen bitartean. Jantziza zugona tantzu naiziak horazpindi honak.